Ibai txiki baten arroa, goroldioa han hemenka, aritzak, orbela eta harriak pausatzeko. Naturak lamina bihurtutako amari begira dagoen mutikoa. Errekastoko ura saltoka. Instant bateko magia bihotzean. Juan Cruz Igerabide idazlearen ura saltoka naturari, bizitzari, eta existitzeko arteari buruzko bizipen eta hausnarketak biltzen dituen liburua. Juan Cruz, naturaz, inguratuta, Urmarara ekar gaituzu. Bai, nire lagunen txokora, nire ere egiten dudan txoko batera, hemen natura eta artea elkarrizketan daude. Eta orduan leku egokia iruditu zait gure elkarrizketa egiteko. Naturazko, liburuan ura saltoka liburu eder honetan, natura eta kultura jolasean lotura izango du, artez inguratuta eta egonda, zelekuna gogoeta egiteko, ezta? Bai, eta gainera azken batean kultura bera ere, gizakiak naturan hasitako elkarrizketatik sortua ote den edo sortua dela esan daiteke, eta orduan zeleku hobe horik hori gogoratzeko, eta ari horretatik saiatu naiz liburuan ere josten, ez? Ibilbide literario luzea oparoa daukazu, Juan Cruz. Aipatu nahiko nuke bai eskuartean daukadan beste liburu hau. Kasu honetan itzulpena zenbat gauza egin dituzu? Haur eta gaztietatik hasi, nagusienengana iritsi arte itzulpenak eta bar. Ze liburu daukagu bai eskuartean? Bai, hangoian urkiak osto berritzen direnean Breda Smolnikarren novelatxoa. Nik esango nuke hemen gure Europako literaturan ageri den pertsonaietarik berezietakoena agertzen dela, eta horrek erakarri ninduen batez ere, historia zoragarria da, baina batez ere pertsonaia oso berezia delako, Rosina, esloveniar emakume hori, Ameriketara emigratu, eta han alkoholaren kontrabandoan da ibiltzen den emakume ausarta, harrigarria, ez? Eta gero naziekin ere, berriz itzuli Esloveniara eta naziekin ere nola borrokatu ez, baina nola engainatzen dituen, eta izugarrizko pertsonaia erakargarria da, ez? Eta, Itzulpengintza, hizkuntzarekin lotuta, hizkuntza oso aberatsa zure liburu guztietan, kontaera hori, edertasun estetik hori, ezta? Ze garrantzitsua dan, gauza kontatzerako momentuan? Bai, edertasun estetikoa, azken batean, hizkuntzaren edertasuna bihotzetik dator. Zuk hizkuntzarekin daukazun maitale harreman hori, txikitatik, gero landu duzu, maite duzulako, eta orduan hortik sortzen da, iaia berez landuta, noski, baina berezkotasun bat bezala sortzen da, ez? Natural ateratzen den zerbait badakigu naturalena ere landua izaten dela. Baina hori, ni behintzat hori bilatu dut, maite harreman bat hizkuntzarekin, eta horrek eraman hau haren txokoak miatzera, eta horrek ekarri nau estilo batera, eta... Batuko zaigu baten bat, zuretzat berezia den lagun bat, gehituko zaigu elkarrizketara, nor gonbidatu duzu? Bai, Jon Umerez gonbidatu dut, ze batez ere alde filosofiaren zientzian aditua da bera, eta orduan alde hori pixka bat bermatzeko laguntza eskatu nion, eman zidan
oso eskuzabal, baita Angel Lertxundik ere, alde literariotik, baina berak alde zientifiko-filosofikotik eman zidan pixka bat laguntza, eta hor gai asko agertzen dira, bai zientifikoa, bai filosofikoak, eta orduan irrist egiteko ere, hola, txoko asko daude, ez? Eta orduan horregatik eskertzen diot pila bat, eman zidan laguntza hori. Iragana eta etorkizuna. Eta memoriarekin egiten dugun lan guztia alferrikakoa balitz? Izatea irabiatuz osatzen den biribilbera baino ez palira iragana zein etorkizuna? Juan Cruz, ura saltoka, kontu guztiak aspalditik omen datoz. Bai. Naturarekiko jakin min hori be aspalditik datorren kontu bata, eta heldu diozu gaiari. Bai, azken batean, batez ere erretxikitan da jaio garenok naturarekin harreman estuan bizi izan gara, eta nik uste dut umearen joera ere badala, ez? Naturan utzi ezke umea zoriontsu ikusten duzu, eta orduan jakin mina beak pizten du, naturak beak pizten du jakin mina, ze askida txori bat ikustea, zuhaitz bat edo landare txiki bat, sortzen dizu, hau, nondik, zer, nola funtzionatzen du, orduan, berekin dakar naturak jakiteko gogoa. Gizakiak izan da kultura ezin, aztu? Noski, azkenean gizakiok esaten dugu, bueno, Bibliak esaten digu, naturako errege edo jartzen gaitu ez, pixka bat agian gure interpretazioa da hori ez, baina gizakiak natura bere mesederako eraldatu nahi izan du, betidanik, eta hor elkarrizketa bat sortu zaio. Alde batetik naturarekiko miresmena, adorazioa ere bai, errespetu handi bat, eta bestetik naturalen erabilera, naturalen suntsipena, eta hortik kultura azkenean hori da, botere joko bat bai, adorazio joko bat ere badago, jakinmin jolas bat, eta horregatik jarri diot natura eta kultura jolasean azken batean hasieratik, bai? Hala ere, sekulako itzulia egingo dugu, hasieratik. Esate baterako lurra nondik datorren espazioare begirare jarriko gara, gaur eguneraino, gaur egungo kezka sozialak noragoa zen kezketako bat izango dabe bai, dinot bide horretan guztian, zeuri buruzko datuek be bai, nola izendatu liburue, esan dugulako, asko gustatu zait, zeure hitzak dira, saiakera vitala izan dela liburu hau. Ez gaude, nik nola bizi izan dudan, hortik abiatzen ez, horregatik kontatzen ditudan bizipenak, batzuk abentura txiki bat ere badute, eta literatura egina izan dut bizitzarekin, eta bizitzan deskubrituz joan naizen gaiekin, naturarekin lotuak, alde batetik daude poesia dago, naturarekin harremanean sortu dena, bestetik zientziak erakarnea, biologiak, astronomiak, alegia txikiak eta handiak, erakarren hau gizakiekin sortu diren harremanak naturaren giroan, eta horietaz guztietaz ari naiz liburuan zehar, modu bitalean, alegia nik bizi izandako esperientzietatik. Egitureri dagokionez, 37 kapitulo, eta abiatuko gara, zeure bizipen pertsonal batetik, etortik tiraka, 37 esan dugu, gogo eta ezberdin, eta ari ezberdinak izango ditu liburuak. Hasieratik ideia hori izan, Juan Cruz, nolako izan da? Idazketa prozesu hau, eta zenba denbora liburua idazten, edo behintzat egitura hori izan da? Luze junda, lasai haitu naizelako, eta bestetik hasieratik jartzen dut tonua, eta da
errekan gaude, errekan nago gurasoekin, eta aita karramarro harrapatzera joten da, eta ama ipuina kontatzen hasten da. Beraz, literatura dago, hasieratik naturarekiko harremanean, badago alde praktiko bat, aitak erakusten duena, eta badago alde magiko bat, aitak hor gizarte razionala edo ordezkatzen du, eta amak berriz alde magikoa, ez? Eta agertuko da behin baino gehiagotan, literaturaren magia hori zeran, naturarekiko harremanean, harreman simbolikoan, ez? Eta beste alde bat, zientziak eta ordezkatuko lukena. Hori simbolizatzen du hasieratik. Ez nun kalkulatu, atera intzitzaidan, eta hortik aria hartu nun, eta azken batean nire bizitzan zehar bidaia bat egitea aski izan nuen, eta hor topatu nituen edukiak, ezkerra eta eskuinera edukiak, eta azken batean nun bukatzen du gizartean eta gizarteko arazoetan, azken batean gizarteko arazo asko danak ez dut esango, agian denak, naturarekiko harreman desorekatutik ote datozen edo. Horrelako zerbait planteatzen dut, eta orduan hor, gero interpretazioa daude, nik egiten ditudanak, edo beste batzuengandik jaso ditudanak, baina horretaz ari naiz, naturarekiko harreman orekatu, desorekatutik, sortzen zaizkigun betetasun eta arazo asko. Gure arteko arazoak ere, azken batean, naturak erakutsiko liguke, edo erakusten digu, zenbait irtenbide, ez dut esango denak, irakurtzen ere jakin behar dugu natura. Eta orduan, hortaz ari naiz etengabe. Gizakia, natura, kultura. Azken hilabetetan eta urtean irakurri ditudan liburu artean gauza interesgarri asko topatu ditut. Eta azkenean bi duda izan ditut, ez? Aipatu eneko bidegenien Bista eder Zilerra, edo hona ekarri dudan liburua, Mikel Alvarez Errigiren Euskalia. Eta azkenik Euskaliaren alde jo dut. Zatik, niri zientzia fikzio asko gustatzen zait, eta Euskalia da zientzia fikziozko eleberri bat, novela bat. Gaina berezia, zen nik uste bi subgenerora azten ditula Mikelek eleberri honetan. Batetik, espazio opera ditzen dena, eta beste batik ukronia bat, ez da. Liburu oso jostagarria, divertigarria, atseina handiz irakurtzen den liburua, antolatu du Mikelek bere lehen liburunetan, eta beretan ez du baten autore baten lehen liburua denik, baizik eta esperientzia handia duen liburu bat, egile baten liburua. Eta ukronia bat definitzen da, zergatik nolabait balizko eustorkizuneko Euskal Herri bat buruz ari delako, bertan sartzen ditu esaterako denbora bidaiak, teknologia eta alako gauza ukitu batzuk oso zerikusia dutenak espazio opera batekin, eta bestetik ukroniak ematen dute bestelako gizarte posible baten zantzu horiek. Baizuki biekin jostatu dut, eta beretan izatik zuet liburu divertigarria irakurtzeko oso atsegina eta erreza antolatu duela. Kultura hori, antropologiatik eta galtzen doana malenkoni hori, esango nuke apurtxu bet badaukala, liburuak horretatik, baina gozoa izango da. Malenkonia gozoa izango da, galtzen doan, bai, badau errealitate bat galtzen doana, datorren errealitate berri bat bai, eta tresna batzuk edo, aurrera begirako horri, badago apurtxu bet horretatik, baina esan dakue, kultura, eta horrela ulertuz, ezta? Antropologia hori, kultura hori, zer garen eta noragoa zen. Eta osotasun hori, lehen esaten zen edan, ezta? Jakintza oso baten inguruan bildu, azkenien non gauden munduan. Bai, galdera hori egin behar dugu, eta non gauden munduan ez da orain une honetan bakarrik atzetik datorkigun zerbait da. Gu ondorio bat gara. Gure egitura psikikoa, gure pentsamenduaren egitura jasoa da. Eta hori ez du aztu behar, oraingo makinatxoekin ematen dugu dana konponduta dagoela.
Eta hor, dana ja esplikatzen dugu, ez, momentu honetan, ez, hemen sustrai batzu daude, oso sakonak, eta gure giza izateak badu arnasa luzeago bat. Nik kezka bat badaukat, galerarena, ez galera, ez da, modu erromantiko batean, ez, iruditzen zait, galera, giza galdera, humanitatearen galera. Deshumanizazio hori, ez da? Deshumanizazio bat, hortaz asko hitz egiten dut hor, deshumanizazio baten atarian ote gauden, eta orduan, nik nire konpromisua da borroka egitea. Azken ez da borroka pankartakin ez naiz ateako, baina ateako naiz nire jarrerarekin borroka egitea hil arte humanizazioaren alde. Eta gure kasu honetan euskal sustraien alde, baina euskal sustraia loturik gizakiaren sustraiekin. Aipatu dugu lehen, Juan Cruz apurtxu beti hizkuntzaren balio hori, gauza kontatzerakoan, gogoeta ezberdinak egingo dira, baina irakurle moduan, esango dizut oso erraz aurrera egiten dela, oso kontaera atsegina daukara liburuak oso ondo idatzita dagoela. Zer eskatuko diguzu? Dinot, irakurlearen aldetik, gogoetarako izango da hau, gure aldetik zer jarri beharko dugu, liburua idatzita, eta gure esku jartzen duzunean, zer erakutsi nahi izan diguzu? Saiatu naiz oso neuretik egiten, eta orduan oso neuretik egiten, oso beretik egiten badu idazleak, normalean irakurlearengan oso beretik irakurtzeko zistada sortzen da. Orduan, noski hemen esperientzia batzu daude, beste batzuk izan ez dituztenak, baina antzekoak izan dituzte, eta orduan oso beretik egin ditzakete gogoetak. Pixka bat ziztatzea da, egin ezazu zure gogoeta, ze zuk esperientziak izan dituzu. Dainok izan ditugu antzeko esperientziak. Oso esperientzia xumeak dira, eta baina izugarri sartzen zaizkak. Xumeak arriskutsuak, barregarriak, denetarik egongo da. Bai, partixka bat. Gero ze sasoi bizi izan duzuen, hasieratik esaten gabiltz, gero zure seminarioko urtiek gaztetan, gero Euskal Herria ze momentutan harrapatu duzuen zuek gaztetan bebai, egin beharra zegoen, frankismo batetik atera, guztia eraiki, hori guztia kontatzen da, Juan Cruz, zenbat gauza eta zenbat esperientzia vital esan dakue, ekologismotik hori ere, harrigarria hasieratik ekologista zaralako, gazte-gaztetatik, oin oso modan dau, baina hasieratik hori guztia erakutsiz. Autua egin nun, ez dakit, suerte bat izan nolako, inguruan mendizaleak izan dituen, orduan mendizaletasuna, borroka iraultzaile egiteko ere mendia joaten ginean. Han bilerak egiteko zean, mendira joaten ginean, bordatara, ez dakizer. Orduan, oso lotua egon zan garai batean, hori topatu nuen da. Bestetik, auto bat egin nuelako, drogak eta agertu zian, frankismoaren azken urtetan, indarra handiarekin, Pariseko maiatzeko 78ko maiatzeko iraultzaren inguruan, eta hor sortu zian kezka batzuk, eta irakurri nituen, goatzen 15-16 urtekin txosten asko, liburuak, drogari buruz, eta auto bat egin nuen, hau ez da nire bidea, eta topatu nuen jogaren, goatzen dut, nola hasi nintzen, lesionatuta guzti egin nintzen, bakarrik egiteatik inolako hartu nuen, García Salve goatzen dut, jesuita batek ekarri zuen jogako liburu bat argitaratu zuen, bera zen Comisiones Obreraseko dirigentea, baina Indian egona zen asketa zen ura, eta liburuarekin hasi nintzen, eta bide hori hartu nuen oso gaztetatik, Gandhi irakurri, Lanza Albasto, aldi berean gero borroka manifestazioetan eta herri gaztedin, eta horrelako saltzatan sartu, zen izugarrizko, baina garaikoa zen, gogartzen dut Txilarregiren budismorako joera ere, garai hartan irakurri nuen, hain nola zen, haizeaz bestaldetik, zen, iaia delirantea ere ematen duen testu bat, zegoelako budismoaren irakurketa bat,
Eta aldi berean, bestaldetik, etaren sortzaileetako bat zen, ez? Orduan, garai horretatik. Homeroren Iliada da daukadan libururik zarrena, aspaldikoena. Jonathan Trigelen Boiei, gaztelerazko itzulpenean Niñoa, kontatzen du, 80. hamarkada hasieran edo Ingalaterran gertatu zen, bi nerabek hipermerkatu batean haur bat baitu eta hil egin zuten. Eta istorio hortatik abiatzen da, bi mutiko nerabe horietako bat, Niñoa edo deitzen dio, eta bere bergizarteratze prozesu edo kontatzen du, eta batez ere gizarteak nola jartzen den bere aurka edo bere bergizarteratzean kontra, eta zer pentsatu asko ematen duen liburu bat da. Gogoko dan liburu madarikatu bat da, Testamentu Berria, Jesusen bizitza kontatzen duena, ez dut irakurri, baina organo jolen izan nintzen urte haietan, igandero entzuten nituen bertako kapituluak, mezetan irakurtzen da, beti kapitulu bat. Orduan, buruz dakit eta etzait inoiz ahaztuko niri Testamentu Berria. Gainera esan eutxen, gizon batek seme bi eukazan. Gazteenak esan eutxon aitari, aita, emoidazu dagokidan zenipartea. Eta aitak ondasunak banatu eutxezan. Zientziaren filosofia apur bat egingo dugu, Jon Umereste moduz. Ondo. Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, esan digu Juan Cruzek besteak beste aholkulari liburuan. Bai, hori da, ez dagokidan titulo bat, baina horrela jarri dit, eta ni suerte izan nuen, liburu atera aurretik, eskizkurri irakurtzeko, eta hor komentari batzuk egiteko, hori bestek izan. Handu Lertxundirekin batera? Bai, Handu Lertxundik. Alde literario estiloa, hori pixka bat aztertu zuen. Eta, Jonek ere gauza batzuk topatu zituen, ez pentsa. Eta gero, nik pixka bat hainbeste gaitan sartuta, pixka bat gehatzen zen, kolokan, olako berme bat ez, importante iruditzen zitzaidan, eta aholkuak oso ondo etorri zitzaizkidan, askotan, gero berak esan zidan, gauza bat esan dizut eta beste leku bat idazlearen ziaitza da hori ez. Angel Lertxundiren saiakerako gauzatxo batzuk, antzekotasun batzuk egon die, ipurtargi, ederrak dituzuen bai batak eta bai bestiek, zure kasuen txantxangorriren bat behibiliko da, zuaitzak agertuko dira liburuan bebai, eta nora alde egin dizu, gero, Jon? Ez dit beti kasuik egin, baina, berak behar zuena zen horrelako, batek irakurtzea, eta petza jo hemen horrela gauza nabarmen arrarorik ez dut hemen esan, eta horrelakorik ez zegoen, baina, nik aprobetxatu nuen, irakurtzen egin zala, igual nire bidera alderago eramateko edo horrela, baina, hor bukaeran batez ere ies egin zidan, bukaerako azarre horretan, ez? Azken urtetako gauza batzuk. Zer moduzko irakurketa egin duzu, Jon? Liburu hartu eta esaten gabiltz, irakaslea zara, jantzia zara gaian bebai, baina bada ibilbide vital bat, bada ibilbide magiko ez dugu zango, baina badauka ikutu bat, apurtxo eta espirituala dana bebai, zientzia bebai, zer moduzko irakurketa izan da zuretzat? Zoragarria, gaina batez ere, bi alditan egin ahal izan dudalako, ez lehenengoa, aholkuak emateko eta garaian, orduan apur gehiago irakurtzen eta notak hartzen, eta horrela, motzago edo zoruna horrela, baina behin hori bukatuta, liburu atera zanean, eta horrean gozatu gal izan nuen irakurtzen, eta murgiltzen Juan Cruzen eremuan, territorioan, bera esan diot, beste idazle batzu euskaten bezala, edo Onetiren Santa Maria, edo García Márquez de Macondo, daukagu Juan Cruzen usaltoa, eta da horrelako territorio bezain magikoa beste horiena bazik, eta hor murgildu naiz oso gustora. Nik bi liburu ekarri ditut, bat da nerabezaruan ikeragarri unkitu ninun liburu bat, eta egile esan da nire irakurketa greina piztuzuna, aur besoetakoa, Jon Miranderena.
Eta egite esan da oso politia da beak ja hasieran esaten duna, ez da. Esaten du otoi, liburu hau aur listoen eta gizon tontoen eskuetatik urruti gorde bedi. Eta ja horre bakarri bat piztu zidan irakurtzeko gogoa eta beti daukat eskuera. Eta eraberian Jose Anton Hartzeren bide bazterrean Ietani kantari bakoitzak bete bihertzun liburu bi hoiek. Bueno, nik idatzitakotatik ezagunena egin hauena bizi baratzea da, baina ekarri dizuet 2024 datorren urterako ilargi eta landareak agenda. Nire ustez, hau da agenda estiluan egina dago, baina liburu zar bada lanak eta ikasten joteko eta bakoitza bere tokira egokitzeko Euskal Herriko jakintza guztia nola konzentratu bakoitzak daukan baratzean eta bere tokin, bere lurrian. Arantxa Hartzari urtero oparitzen diot agenda noski, baina baita ere ilargiaren egutegia. Hau ere da egutegi baten formatua daka, baina berez da jakintza handi bat, lanak, ilargia nola erabili, hilgorak, hilberak, hilzarrak, hilberrik, zelan egin hilebete bakoitzian, bakoitzak ilargiaren eragina nola neurtu bere baratzean, proposamenak egiten dira saioak egiteko, eta bar. Eta nire ustez, hau da gomendagarrina. Irakurri, nire ustez irakurtzeak sortzen du, ez dakit, grina bat, moitze izkitzu emozioak, gogua piztutzeizu beste mundu batzuk ezagutzeko, beste mundu horiek hor dauzkatzu liburuetan, eta, zure buruan sartu eta sortzeko proposamenak egiten dizkitzu irakurtziak. Nire ustez irakurketa da mundu bontan bizitzeko eta bizitza erresteko modurik onenetakoa, seguruna. Natura eta kulturaren arteko jolas honetan, hasieran, naturatik abiatzen gara, eta guztia gizakiaren begietan nola esplikatu hau guztia naturan gertatzen dena, nola biziraun hemen, eta portxobet mitologiatik egingo dugu, mitologiatik kultura, filosofiara, politikara iritsiko gara, gaur egunera iritsiko gara, guztia lotuta, ezta? Mitologiaren garrantzia, eta ze era ederrean kontatuta dakarzun. Hori ere izugarri laburbildu dut, niretzako oso alor importantea izan delako. Mitologian eta simbologian topatu dut gizakiak burua erabiltzeko modu zahar bat, eta analogia bidez, alegia konparazioen bidez, umeek egiten duten bezalaka, gizakiak milaka urtetan jorratu du pentsamendua. Razionalitatean nagusitu baino lehenago. Eta orduan hori laburbildu nahi izan dut, azken batean mitologiaren eta simboloaren sorreran dagoelako naturarekiko harreman bat, eta indar, energia edo indar nagusi batzuk, goia, bea, ezker eskubi, gaua, iluna, oso gauza sinpletatik abiatzen dira simboloak, eta azalpen universal horietara iristeko, bizitza, eriotza, bortizkeria, natura, bortizkeria da. Natura da azken batean, eta orduan, hori nahi nuen nolabait laburbildu, gero erreferentzia batzuk eman ditut, zabaltzeko, alor hori guztia, eta horrek adibidez musikarekin da poesiarekin daukan harreman estua, eta pentsamentua ere hortik dator, azkenian, nik badakit danak ez dira arado zegoengo, baina mitologiaren mekanismo bat ote den pentsamentua bera, Ulisesek simbolizatzen duena. Ulisesek momentu batean heroiaren armak bereganatzen ditu, Hadesen, kentzen dizkio Hadesi, alegia tradizio mitologikoarekin eteten du, eta Atenearen gidaritzapean, alegia Atenas, pentsamenduaren gidaritzapean abiatzen du handik aurrerako bidea. Alegia, eta Atenasen sortu zen,
Txinan eta Indian ere bai, baina hor panikerrak eta egin dituzten azterketa oso interesgarria dira, baina guk jaso dugu Atenasen sortuta bezala razionalitatearen agintea, ez? Ze zaila laburtzeko hau dana, bai, Jon, zenbat eskertzen dan filosofatu, esango dugu, zu hemen izan da bai, baina geure zilborrari begira gauzen garai honetan, apurtxu bet naturara begiratu, ja nahiko izango dana, baina nondik atozen, ez da? Azkenin hau kate luze bat ala, jarraituko duena be bai? Bai, eta hortan baita ere, liburuan ere hori sumatu dezakegu, ez? Orain Greziaraino joan zaigun bezala, ez? Liburuan hasten da Homeroti daukagu eta oso konpainia honean egiten dugu ibilbide guztia, ez? Autore askoren eta ideia askoren ibilbidea, ez? Eta baita ere, hasiera-hasieratik, eta esaten duzuen bezala, horren beste gai ere jorratzen dira, eta hori edanak nola harikaltzen dira, ez? Eta nik uste hortan, agertzen dana da hori dana lotzen, Juan Cruzek erakusten duen jarrera bat edo gauzei begiratzeko modu bat, ez? Eta naturaren aipatu duzu bezala, ez? Naturatik hasten da, baina ez da natura idealizatu bat ez da ere, ez? Da beti naturaren garrantzia argi eta garbigatzen da, baina ez idealizazioan sartuta baizik eta oso modu arruntean eta baita ere bere alde denak erakutsita. Ez da romantizazio bat naturarena ez da ere, eta zentzorretan ere boteretxoa goiten du, ez? Hori guztia berarekin ustartuta datorrelako, eta bere bizipenekin eta biografiarekin danok egiten dugun moduan. Hori da igualde importantena, ez finean, saiogile klasikoenak egiten duten bezala ez, Montaigne berak esaten duten bezala ez, nola bida bere bizipenetik hasi gai garrantzitsuenetaraino iristeko, ez? Baina beti bizipen partikular batetik abiatuta gai garrantzitsuenak, korapilatsuenak aztertu, ez? Hori da egiten du jokua. Juan Cruzi, esaldi bat, egunero ileskorrak gara, ze ederrak, esaldi ederrazko dago, egun batean izan ezik. Egunero ileskorrak gara, egun batean ezkara izango, baina, klaro, gizak ikuspuntutik esaten dugu, ai, egun horretan, ze txarto, egun horretan. Azkanin gizakio gara, eriotza daukagu hor, badago eriotzari buruz, eta gogo eta bebai, gure ileskortasun hori, guztia saltzen duena be bai, ezta? Apurtxuet eta naturarekin bat egingo gaituena eta hori guztia. Azkenean harriak ere hilko dira, planetak ere bai, eta unibertsoak badirudi ere amaiera izango duela, badirudi. Orain arte dakigunetik. Bide batez, egileek hau osatzerakoan Jonek asko lagundu dit, zenbait egileren erreferentzia gehitzen. Gero nire erara gehitu dut, egia da, baina gauza batzuk erren zeuden. Eta nire bizipenak horretaraino iritsi zirelako, eta beste bizipen batzuk oso ondo etorri zaizkit. Eta batez ere, hemen zientziaren filosofiaan ari den irakasle bat, alegia, zientzia bai, gaurko gizartea filosofia ez du, zokoratzen ari du, mesedez, batera joan behar dute, bestela galdua gera, hori ere, mezu hori ere, badago tartean, eta bide laguna oso ondo etorri zait, ondora, ez da, adizkidetasun bat sortu zelako, hemen Urmaran bertan, ez? Kaixo, gu Eider eta Inoa gara. Eta gaur Harry Potter eta Suaren kopale berri aurkeztuko dizuegu. Liburu hau J. Rowling idatzi du eta elkarrek argitatu du. Hogwartseko ikasturte berria ez da hasi Harryk eta bere lagunak uzitu moduan. Dirudienez ikasturte honetan 3 aztien txapelketa ospatuko da. Eta bertan Europako 3 magia eskola ospetsunak parte hartuko dute. Hogwarts, Beusbaton eta Durmstrang. Txapelketan parte hartuko duten 3 maguen izenak aterazutenean dena normal zijoan, baina bat-batean aterazen izen berri bat. Harryrena, dena tranpatia dela esaten diote. Txapelketa 17 urteko goranzkoarentzat da, eta Harryk 14 urte dauzka. Lehengo frogan Harryk arrauzazten bazen dagoenekin, bigarren frogara iristeko. Lan handia eginez Harryk dagoeari arrazakentzia lortu zuen, eta bigarren frogaren egunean
jogasteko lakuan sartu ziren eta bere lagun hoberenei salatu baztieten. Guri liburu hau asko gustatzen zaigu. Oso entretenigarria da eta irakurtzeko oso erraz da. Baina ere pixka bat luzea da. Abenturazko eta fantaziazko liburuak gustatzen bazituzuen Harry Potterko liburuekin ez da aspertuko. Eduki moduan, zerekin geratuko zeinateke? Iruditzen zaidalako detaile asko dagoela eta irakurriala gauza handiei buruzko gogoeta egiten gabiltz, baina gero detailekin geratzen gara, aldapeko sagarraren adarraren puntan zekantu espirituala den, horrekin geratu naiz, amarekin goroldio bilazoa zenien, ama nola beste pertsona bat egiten den. Zenbat detaile txiki eder liburuan, zerekin geratuko zara, Jon? Niratuko nintzateke alaretik sartzen zarenean liburuan oso modu pertsonalen eta horrela, baina zein erre sartzen zean, eta nola eramaten zaitxun Juan Cruzek oso idazketa ederra, mai altukoa, nek oso ondo idatzita dago, baina berean harin eramaten zaitxu, askotan zure burua konturatu gabe irriparrez aurkitzen duzu, irakurtzen ari zehala, baina hortik errez nola ematen zaitxun, lehen aipatu ditugun, gai garrantzitsu eta gaur egunean ere beharrezkoa dianak hausnartzeko, eta hausnarketa horta eta azterketa horta eramaten zaitxu. Baina era berean, oso lehen esan dudana, bere bizipenetik eta zentzu horretan baita ere dau, ironia asko, bere buruarekiko ere, ironia asko, eta berak liburando pare bat aldiz aipatzen du, ez nola, askotan ere, gehiegi ere ez emozionatzeko horrela norbait, aldatzen du tonoa eta jartzen dio elemento sarkastiko bat edo ironiko bat, baita ere, eta horrek ere irakurlei laguntzen dio distantzia hartzen, ez nola, gehatuko nintzateke, hainbat gai daude, aipatu ditugun guztia, baina gehien bat, gai horiek ikusteko edo begiratzeko moduarekin, eta da tono hori, tono hori serio, gauzai bere garrantzia eman, baina era berean, baita ere, umorea ere lekua utzita, eta gero, txantxangorriaren jauzikako modelo horretan, edoka, beti, zalantzaka, eta zalantza utzita. Horrekin. Hasiera batean, Hego Amerikako hainbat euskalduni zein handik etorritako beste batzuei buruzko liburua izango zena, Juana Perearen historia bilakatu da. Bizitza harrigarria izan zuen euskal jatorriko kolonbiarra 2020an eraila. Kazetaritza eta literatura uztartzen dituen liburua. Aurten, bigarrenez Frantziako turra Euskal Herritik abiatu da, eta horren aitzakiaz baliatuta, egileak turraren azterketa historikoa egin du prentsaren eta naziotasunaren ikuspegitik. Kirolaren, nazioaren eta hedabideen arteko triangelua aztertuz. 40 urte daramatzat elkarlanean Peio Añorgak eta Jokin Mitxelenak. Oraingoan, Pantxo izeneko zezen indartsu eta aldi berean lasai baten goraberak dakartzan ipuin liburua ondu dute, denon artean argitaletxearen eskutik. Esker ona besterik ezin dut erakutsi leku zoragarri honetan horrelako elkarrezketa sakona egiteko aukera izateagatik. Esker ona naturari eta esker ona bizitzari eta adiskidei.